Gaur natorkizue esatera, botereari jarri arreta. Erabiltzen duen hizkuntzari, egin diot behaketa. Haren kontra agertzen bazara, zuzara violentoa. Edabidetan izango duzu, demokraziaren betoa. Indarkeria haiena bada, da proportzionaltasuna, ta adierazpen askatasuna, okerra bada izuna. Soldata txikitzen badizute, hori lehiakortasuna, eta kaleratzen bazaituzte, da eraginkortasuna. Ia egunero entzuten nuen, non nahi pertsonak helburu. Ikusita gaurko gizartea, ez naiz batere seguru. Orain berritu dute leloa, da Euskadi auzolana. Artalde bezala nahi gaituzte, mantentzeko haien klana. Iberdrola, Petronor, Aernova, dira enpresa traktoreak. Tapiak beti ditu haientzako, loreta hitz dotoreak. Ustelkeria agertzen bada, urkoarentzat herrieta. Ezin delako zalantzan jarri, nagusiaren kudeaketa. Lurraren zuntzipena omen da, gaurko herri garapena. Eta proiektu kutsatzaileenek dute haien onespena. Gizarte kontrolari diote, haiek gauzen interneta. Datu pertsonalak saltzeari, merkatuaren ikerketa. Zubietan zaborra erretzeari, diote balio handitzea. Dioxinek ez dute eragiten, airearen kutsatzea. Horrela aldarazten digute, hitz horien esangura. Haien alde bideratzen dute, hizkuntzaren narriadura.